Egunon, hasiko gara gure podcastean edukia sartzen. Lehenengo gauza, sortu pista berria. Sakatuko dugu eta aterako dira ze motatako pistak aurkitu ditugun. Abotsa, pianoa, gitarra, perkusioa, amplifikadorea, sintetizador, kordak edo metalak. Importatzeko artxiboak edo bukleak. Momentuz, zentratuko gara abotsetan. Hasiko gara, sortuko dugu pista, aldatuko dugu izena eta jarriko dugu adibidez aurkezlea, eta gero sortuko dugu beste pista bat, gonbidatu batena, adibidez jarriko dugu Mikel, gure gonbidatuaren izena. Ikusten baduzue, beheko partean agertuko da voice, podcast, eta zenbait kontrola, reverb, panoramiko, volumena, efektuak. Hor behan, oso importantea, aukeratzeko zein izango den gure mikrofonoa eta mikrofonoaren volumena testeatzeko. Ondo, gu eginda daukagu, orduan hasiko gara. Sakatzen badugu hor voice horretan, aurkitu alditugu ze motatako preset ditugun programa. Abotsarako ditugu 25 preset eta mikrofono erabiltzen dugunez, gitarra akustikoa grabatzeko be. Hemen, baditugu blues, rap, church, jarraituko dugu, txiko dugu podcasta. Ikusten badugu, aldatu dugu reverb, panoramiko eta volumena, hori oinarrizkoak, eta eskumaldean daukagu efektuak. Sakatzen badugu hor, ikusiko dugu gure seinalea pasatzen da amplifikador batetik, abotsa amplifikadorea, utziko dugu, doinua, reverb, panoramiko eta volumena. Eta hor behan ditugu efektuak. Aktibatu alditugu edo itxari. Atxera joaten bagara, eskerraldean ikusten ditugu zenbat dauden ekualizadorea, kompresor, panoramikoa, parametrikoa barkatu, hori zehatzagoa da, aukeratu dugu ze frekuentzietan jarri dugu eta Q-faktorea, hori importantea da, eragiteko ondoko frekuentziei ere bai, edo finagoa jartzen badugu, bakarrik frekuentzia zehatzoiei, kompresoreak ere bai, hau pixka bat zehatzagoa, jartzeko threshold, umbral hori, zenbateko kompresioa emango diogun, ze kola jarriko dugu eta takea. Sakatzen badugu baina dire efektu, hori ditugu efektu batzuk, gitarrarako adibidez distorsioak eta overdrive, modulazioa, flange, tremolo, vibrato, edo delay, edo espazioa, eta ekualizadorea, karaoke eta volumen. Hor behan sakatzen badugu entzunak dugu zer den bakoitzean. Hor daukagu muestra txiki bat. Ondo? Hor, aukeratu dugu, konfiguratu dugu gure soinua gure gustora. Baita ere, gorde dugu preset, nahi dugun preseta gure izenarekin. Sakatuko dugu comenzar grabazion, lehenengo, sakatuko dugu ze pista grabatu nahi dugun, eta sakatzen dugunean grabatu, kasu honetan 2 pista aktibatu dira, baina hasten gara grabatzen. Grabatuko dugu, soinua, eta bukatzen dugunean, detenetu. Hor, grabatu dugu, eta sakatzen dugunean transkripzioa, aukeratzen dugu ze pista nahi dugu transkriptzeko, sakatzen dugu aurkezlearena adibidez, eta agertzen da. Ikusiko duzue zer gertatzen den. Transkripzioa egin da, eta ikusten duzuenez, ingelesez hartzen du ondo, gaztelaniaz ere bai, baina euskeraz ez. Hello, my name is Michael, hola, mi nombre es Miguel, baina kaixo nire izena Mikel da, jartzen du nahi duena. Orduan, hori izan da, bai tresna baliogarria da, hartu aldugu Michael hori, Ctrl X eta desagertzen da. Ctrl Z berriro agertuko da, edo Ctrl C, Ctrl V, kopiatu aldugu eta beti itxasiko da nabigatzaile barra horretan. Kursor dagoen lekuan, hor itxasiko da. Mugitu aldugu eta kopiatu leku batean edo bestean. Beste tresna interesgarri bat, izan alda elkarrizketa grabatzeko. Hor erdian, beheko erdian, ikusi dugu. Elkarrizketa bat grabatzea. Eskatzen dugu aurikularrekin gauden, kopiatzen dugu esteka eta bidaliko diogu emailez gure gonbidatuari. Hau da, gonbidatuaren emaila sakatzen dugu estekan eta zuzen zabalduko da soutran. Gonbidatuak izan gara, jarraitu, aukeratuko dugu gero ze mikrofonoa gaituko dugu bideokamera edo ez, eta jarriko dugu izena. Ze izenarekin, Mikeltxu. Sartuko gara, eta orain, helduko zaio mezu bat, gure
aurkezleak. Orain aterako da Miketxoaren deia, onartzen dugu, eta orain sakatu behar dugu sortu ahots pista horiek. 2 pista sortuko dira, nire pista izango da aurkezlearena, nire ahotsa grabatuko dugu hor, eta Miketxoaren ahotsa grabatuko dugu Mikelen pistan. Sakatuko dugu sortu, eta orain sakatzen dugunean record botoia, horbean grabatuko dira 2 pista. Orduan grabatzen da aurkezleak esaten duena bere pistan eta Mikelena berean. Hau izan da guztia, hurrengoan sartuko gara musikan sortzeko baliabideekin. Gero arte.